Euskadi gehiago Europa Berrian, esan nahi du, Europar erakunden Euskaltzandiak euskera etxe egiten den herrialde guztietan sustatzeko egiten duen lana saritzea. Mugarik gabeko Europa eraikitzen laguntzen duelakon. Euskadi gehiago Europa Berrian esan nahi du, Brusela eta Estrasburgon onartzea estatuek ez dituztela Europar hizkuntzak gutxietsi edo mespretzatzu behar. Pertsonak eta merkantziak geldira hasten dituzten botila lepoak ezabatzea da. Jario horretatik, aukerak eta negozioak sortu direlakon. Euskadi gehiago, Europa Berrirako, esan nahi du, tituloak eta ikasketak parekatzeko arazoak kentzea. Itsasoa bidezko autobidea sustatzea eta gure euroregio azpiegiturak osotasunean ikustea. Euskadi gehiago, Europa Berrian, esan nahi du, mugarik gabeko osasuna. Ertzainak hegoaldeko euskal hiritarren poliziak direla ulertzea. Ondorioz, Madrilek ez lukete galdera behar birriatun zer gertatzen den. Horretara dedikatzen gara Brusela eta Estrasburgon. Hori da hain zuzen gure lehendakareak Akitania Euskadi euroerregioko presidentea den aldetik Goimailako hezkuntza, ikerkuntza eta berrikuntza teknologiko, garapen jasangarria, nekazaritza, ingurumen, turismo, kultura, kirol, hezkuntza eta gazteri alorretan mugaz gaindiko 42 lankidetza egitasmo martxan jartzea egin duena.